Karmelitasko derrigorrezko bigarren hezkuntzako eta batxilergoko ikasle guzti hori, ni Iñigo naiz. Gaurkoan aerobiken dantza egingo dugu. Oso koreografia erraza izango da. Bi bloke alditan banatuko dugu, lehendabizi bat ikasiko dugu eta gero bestea. Amaieran guztia batera egiteko. Oso dantza entretenigarriak izaten dira aerobik koreografiak. Nik animatzen zaituztet guzti hori dantzan egitera. Gogoratu, oinetako aproposak frakamotz batzuk eta kamiseta mangamotz bat ere bero egiten du eta janztea. Eta, momenturen batean galdu egiten bazarete ere, ez daukazue zertan geldi geratu behar. Ados? Egin behar duzuena da, dakizuenarekin aurrera egin eta hurrengo berriz errepikatuko dugunean, martxa hartu berriz ere. Nik egingo dut erabaten, zuek beti nire ispilu egin dantza, eta esan bezala ez gogaitu asmatzen ez baduzue, berdin ondo pasa daiteke, eta berriz ere martxa hartzen dugun bakoitzean, berriz ere uztartu gure urratsetara. Apurka-apurka joango naiz, urrats bakoitzaren izenak eta esaten, familiarizatuko zarete segidan seguru, eta ondo etorri aerobikeko mundura, ondo pasatu dantzan, eta gozatu ariketa fisikoarekin. Entzuten duzu dantza kantua ezta? Berak jartzen dugu erritmoa. Zuek nire ispilu. Kasu honetan, eskuma, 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 eskuma. Hau urrats hau da, martxa. Apurka-apurka berotuko dugu, pixkanaka koreografia ikasiz. Oso basiko ikasiko dugu. Basiko. Oso erraza. Besoekin lagunduta. Alamen egin ikusita, horrela litzateke. Oso ondo. Martxa berriz ere. Oso ondo. Basiko. Martxa. Oso ondo, erreza. Eta basiko. Eta amaituko dugu. Itxalorekin. Martxa. Basiko. Eta itxalo. Bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, basiko. Nik aldatuko dut, zuek segi berdin, martxa. Basiko, oso erraza, pintxalo, aurrera, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, basiko,
Oso ondo. Erdi. Nik aldatuko dut, guazen. Bat, bi, hiru, lau. Basiko. Hop. Txalo. Guazen. Martxa aurrera. Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Martxa, basiko. Basiko. Hop. Basiko. Bai. Bi salto. Erdian. Stop egina. Guazen. Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Zabaldu. Itxi. Ondo. Lau, hiru, bi, bat. Hop. Oso ondo. Bai, bagoaz, berotu gaz. Guazen. Hop. Hop. Basiko eta txalo. Ondo biko, bat, bi, hiru, lau, Hop. Hop. Ondo. Txalo. Nik aldatuko dut. Hop. Hop. Eta basiko bikontza ingo dugu. Txalo. Guazen. Bat, bi, hiru, lau, Hop. Bat, bi, hiru, lau, Stop. Eta bikontza basikoa. Hop. Hori. Pa. Oso ondo, besoak ere bai martxan. Guazen. Hop. Hori da. Guazen. Pam. Pa. Hori da. Nik aldatuko dut. Aurrera. Atzera. Pa. Eta bikoitza. Ondo egiko, txase. Pam. Hop. Pam. Pa. Eta bikoitza. Txalo. Guazen. Pa. Hori da. Venga, dantzari. Aldaka, libre. Hori da, eta txalo. Hop. Guazen. Hop. Oso ondo. Azken aldaketak hemen, bale? Erraza, ezta? Guazen. Hop. Pa.
pam, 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 hop, hop, pa, pa, piña, vale, chalo, pasen aurrera, V, pa, pa, za, piña, chalo, oso erraza, pasen, V eta atzera, za, piña, eta bitxalo, guazen txase, hop, hop, V hori, hop, hop, zabaldu, itxi, eta piña. Ondo ekipo, guazen gazteak, pam, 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 zabaldu, itxi, hop, eta txalo, guazen. Venga, saltoak, gero eta burago. Guazen. Ahí, lehenengo blokearekin amaitzeko. Hop, hop. Segi piña. Eta hasieratik. Hop, hop. Piñak lau egingo ditugu. Guazen! Ondo egipo, guazen! Pam, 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 pam. Hop, hop. Eta hasieratik. Zabaldu, itxi. Ele egin hori horrengoan. Guazen. Ele. Buelta lekura. Ondo, txase guazen. Hop, hop. V hori, oso ondo. Bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau guazen. Bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru. Guztiozue aldaketa. Hurrengoan guzti batera. Bat, bi, hiru, lau. Buelta manga piña. Guazen txase. Hop, hop. V hori, erraz. Hop, hop. Stop, stop. Hop, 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 hop. Segi gazteak. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Eta guazen, hop. Ondo, hau da lehen blokea. Arraza eta guztio dantzan egiteko modukoa. Guazen txase. Hop, hop. Hop, hop. Ta, ta. Guazen. Hop, hop. Ondo equipo. Venga,
pa, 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 pa. Guazen, bihotza, martxan jartzera. Pam, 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 pam. Hop, hop. Txase! Venga, azkena ingo dugu. Bai, guazen azkena! Za! Hop, hop. Venga, salto bat. Ondo, ekipo, basiko lan geratuko gara. Basiko. Onaino lehen blokea, bale? Bigarrena ekin hasiko gara. Oso erraz. Belaunarekin hasiko gara, bale? Apa-apa. Venga, Carmelitas, equipo. Lau, hiru, bi, bat, hop. Bai? Belaunana. Eta basiko, hop. Ondo, equipo. Lau, hiru, bi, bat, pa, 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 basiko. Belaunana. Bai? Basiko. Ondo, equipo, segi basikoan. Bai, orain egingo duguna da, belaun bat, hiru batik aldatu. Bale? Belaun bat elekoan, hiru aldiz altxako dugu. Lau, hiru, bi, bat, bat, bi, hiru, hop, bat, bi, hiru, basiko. Hori da. Basiko. Oso ondo. Nahi baduzue, ura eran dezakegu orain. Bale? Momentutxo batean. Lau, hiru, bi, bat. Oso ondo. Bai, itzuli gara ura eratetik. Lau, hiru, bi, bat, hop. Hiru elan. Zuek basiko. Bai, ikusi duzue, bi mambo. Guazen belauna. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Mambo. Hop. Marcha. Mambo. Basiko. Guazen hiru elan. Hop. Mambo. Pa. Pa. Eta basiko. Bale? Lasai basikoan. Gogoratu. Hiru elan. Hiru elan. Mambo bat. Marcha. Mambo. Eta basikorekin amaitu. Bale? Venga. Zortzi. Lau. Hiru. Bi. Bat. Mambo. Hop. Hop. Basiko. Nik aldatuko dut. Guazen. Hop. Pa. Eta hiru elan. Normal. Mambo. Eta basiko. Guazen hiru elan. Aldatuta.
eta basiko. Guazen irubelan, hop! Ondo, irubelan. Mambo, marcha. Basiko. Bale? Urrengoan aldatuko ditut. Bestaleko belanak. Lau, hiru, bi, bat. Hori da, belauna. Twist. Mambo, marcha. Mambo. Basiko. Guazen irubelan. Hop. Twist. Mambo. Basiko. Guazen ekipo. Hop. Mambo. Mambo. Basiko. Geratu hor. Azken aldaketa egingo dut. Bale? Lau, hiru, bi, bat. Mambo, txase. Mambo, txase. Eta basiko. Bale? Lau, hiru, bi, bat. Hop. Mambo, txase. Mambo, txase. Basiko. Guazen irubelan. Hop. Mambo. Pa. Pa. Ube. Ube. Guazen. Aupa ekipo. Pa. Pa. Mambo, txase. Mambo, txase. Ube. Ube. Irubelan. Irubelan. Kusi duzue, Ubea kaja batik aldatu du. Bale? Mambo. Pa. Txase. Pa. Eta bi kaja. Oso ondo. Pa. Mambo. Txase. Mambo. Txase. Kaja. Bale, marcha. Gogoratu. Guazen belaunak. Hop. Pa. Mambo, txase. Mambo, txase. Kaja. Kaja. Irubelan. Hop. Twist. Mambo, txase. Mambo, txase. Kaja. Kaja, guazen berriz. Hop. Hop. Pa. Mambo, txase. Mambo, txase. Kaja. Kaja. Ondo ekipo. Hop. Pa. Mambo. Hop. Kaja. Eta belaun bat. Pa. Iru. Zertarako egingo dugu hau? Segizue berdinen. Aldez aldatzeko. Bale? Simetriko egiteko. Kaja. Segizue berdin. Nirekin. Iru. Hori da. Oraingoan bai. Oraingoan sartuko dugu. Bigarren kajaren ordez belauna. Hop. Belaun bat. Eta azten gara deskan garakin. Pa! Venga, hor, konzentratuta. Mambo, txase. Mambo, kaja bat, belaun bat, eta lehenko moduan. Ondo ekipo. Twist. Mambo, txase. Vale? Bi kaja, lasai, bi kaja.
Básico. Otro equipo. Otro equipo. Segizuek, basikoan. Vale. Hasieratik egingo dugu, guztia. Gogoratu hasten ginela, txase aurrera, V, txase atzera, stop. Vale? Eta gero gina. Eta gara hartuko dugu, belaunen jokua. Vale? Venga, equipo. Lau, hiru, bi, goazen! V. Gina. Mambo. Bi caja. Vale, básico. Bai, equipo. Ondo. Lau, hiru, bi, bat. Mambo. Hop. Bi caja. Guazen. Hori. Hop. Otra equipo. Hiru eran. Hop. Mambo txase, mambo. Aldatuko dugu. Azken kaja, belau bateratik. Eta guztiak beste hankarekin. Venga, equipo. Kaja bat, belau bat, eta hasieratik. Pa! Pa! Gina! Hiru beran. Venga, Kirko Libertadera. Hop. Mambo txase. Kaja bat, beran bat, eta hasieran otuaren moduan. Hop. Mambo. Hop, belauna. Txase aurrera. Hiru belau. Hop. Kaja, belau bat, guaze, Carmelitas. Hiru belau. Apa-apa. Tengok. Mambo. Kaja. Hop, belauna. Eta alderantziz txase. Pa, pa. Hiru belau. Luis. Mambo.
kaja, belauna, eta txase aurrera. Hop, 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 pa, pa, bina. Venga, bihotzu egora, hiru belan. Hop, hop, pa, mambo, txase, kaja, belaun bat. Venga, txase aurrera, pa, ube hori. Pa, bina. Hiru belan. Venga, hartu dugu ritmoa eta segi. Pa, mambo, hop, hop, kajari belaun bat. Eta guazen, pa. Segi hor. Ondo ikusten zaituzte. Hop. Hori, mambo, hop. Mambo, hop. Kaja, belaun bat. Aurrera. Hiru belaun. Mambo, hop. Kaja bat, pa, belaun bat. Apa egiko, hiru belaun. Hop. Apa! Guazen txase aurrera! Hiru belaun! Hiru belaun! Plus! Hop! Mambo txase! Mambo txase! Kaja, belaun bat, guazen txase, pa! Hau gaineko, pa, pa! Txase aurrera, venga, azken aurrena, ube! Hop! Apa, carmelitas, eskalera, eskuma barkatu! Hiru belaun,
Mambo! Belauna eta azkena! Guazen! Hop! Eskuinera, eskerrera markatu! Venga, azkena eta hiru belan! Hop! Pa! Hori, gerri aldea! Venga, azken aurrena, bai, guazen bada! Venga, azkenago biak, honenak dira eta hop, hop, eskuinera! Hiru belan, guazen! Hop! Venga, gerri hori! Oso ondo, mambo! Kaja, belan bat, eta azkena txase! Belan bat, basiko! Ondo ekipo! Ondo gaztiak! Pixka bat lasaitasuna itzuliko gara, bale? Basikoarekin. Oso ondo! Tiro lasterako proposamen aproposa. Dantza beti da ederra. Martxa. Hori da. Basiko. Eta martxa, azkena! Oso nahiko! Irango dugu ur pixka bat, bekokia lehortu eskubialarekin, bale? Eta hartuko dugu estiria edo manta pixka bat usaketa egitak egiteko. Bi hiru lusaketa egingo ditugu, bale? Errez. Xeiko gara. Bale? Belaunak estendituta, lusatuta ditugula. Soka batekin hemendik tira egingo baligu dute bezala, bale? Aurrerantz, zilborretik tira eginez bezala, baita ere. Hola egin gabe, bale? Eta hankapuntan megituenak bildu, eltzeko. Bale? Onaino iristen bagara, ondo. Tente egunda nahikoa badugu, tente egunda. Bale? Gogoratu, ariketak egitea, ariketak fisiko egitea bezain, garrantzitsua dela. Bai? Arnaza normal hartuta, berta mantenduko gara.
Oso ondo, barrik besa luzatuko dugu. Hanka, orpoa, ipurdi aldera karrita, bakoitzak nahi duen neurrian atzera gorputza jabe utzita. Bale? Hemen, lumbarretan, asko okertu gabe. Beste hanka. Oso ondo. Azkena. Segida gaudela. Karriko dugu. Orkatila bat beste belaunaren gainera. Bale? Ipurdia altxata, urretik, eta ipurdia behean dagoen orpoaren ondora eramango dugu. Bale? Buru gainetik tira egiten digute. Hola, erori gabe bera. Bale? Tira eginaz gora. Aldatu hankaz. Bai, oso ondo. Bueno, eskerrik asko guztioi aerobikarekin bat egiteagatik. Nik oso ondo pasa dut, espero zuek ere hala pasa izana. Hurrengo batean ea gehiagorako aukera daukagun, zuek segi dantzan, segi ariketa fisikoa egiten, garrantzitsua da eta osasuntxu egoteko. Besarkada bat, Karmelitas ikastetxera. Segi ondo!